Egunon guztioi, etortzeagatik eta eskerrik asko Euskal Museoari ekitaldi hau bertan egiteko aukera emateagatik. Komunikazioaren eta marketingaren alorrean bada kontzeptu bat azken urte hauetan garrantzia handia hartu duena. Ingelesez da, mundu osoan erabiltzen da, eta nation branding deritzo. Ñabardura berriak dakartzan arren, eta beste gauza batzutarako ere erabiltzen den arren, azkenean, zeri begiratzen dio, zeri erreparatzen dio, herri baten izaerari, ospeari, erreputazioari eta mundura zabaltzen duen irudiari. Beraz, izango litzake, herri baten marka. Gure herriak, azken urte hauetan, egoera soziopolitiko berri bat bizi du, testuinguru berri batean bizi gara, bizikidetza erraztu duen testuinguru batean, eta horrek aukera berriak eman dizkigu, gure irudia mundura beste era batera edatzeko eta zabaltzeko. Eta zorionez, gaur mundura zabaldu dezakegun irudia ez da duela 20 urte zabaltzen edo edatzen genuena. Eta proiektu honetan, munduaren aurrean beste era batera agertzeko proiektu honetan, izan ditugu euskarri ezberdinak. Zergatik gara ezagun munduan? Ezagun gara batez ere gure industriagatik eta gure produkzio gaitasunagatik. Ezagunak egin gara gure gastronomiarengatik eta gure sukaldari izartzuengatik. Ezaguna gara hizkuntza eta kulturagatik eta ezaguna gara kirolarengatik. Hori, kirol batzuetan, beste batzuetan baino nabarmenagoa da gainera. El nuevo contexto sociopolítico que vive Euskadi desde hace unas décadas ha facilitado sobre todo la convivencia entre vascos y vascas, pero también nos ha ofrecido la oportunidad de mostrarnos al mundo y de proyectar al mundo una imagen diferente de la que nuestro país proyectaba hace 20 años. Como decía, en euskera nos está permitiendo desarrollar un concepto que en el marketing de los pueblos, de los estados y de las naciones es cada vez más usado, que es la marca de un país, el nation branding. Sabemos en el gobierno, y en ello estamos trabajando, hemos venido trabajando y lo vamos a seguir haciendo, que los elementos que nos permiten dar una imagen positiva y real de nuestro país son varios y hay que trabajar en todos ellos. Está nuestra capacidad industrial a través de las exportaciones y de las ferias que nuestro país organiza. Está la gastronomía a través de nuestros grandes cocineros, la cultura, la lengua también, en su proceso de normalización. Son cartas de presentación o elementos que nos permiten proyectar una imagen positiva de Euskadi. Y creo que el deporte, sobre todo algunas especialidades más que otras, nos ayudan también de forma importante en ese objetivo. Getxon jokatuko den sokatira mundialak aukera hori eskainiko digu urtebete barru. Beste askotan bezala, nazioarteko proba bat ekarri dugu gure artera, oraingoan, datorren urtean, Getxora. Baina hori bakarrik, gainera kirol honetan gure selekzio nazionalak parte hartuko du. Kirol gutxi batzutan bakarrik gertatzen da hau, baina sokatira hoietako bada. Sokatira edo sokaren leia, tag of war. Espezialidade honetako nazioarteko federazioak 2014an onetsi zuen gure selekzioa kide bezala. Eta 2015etik era ofizialean jorratu du eta jokatu du Kanada, Italia, Suedia, Holanda, Letonia, Estatu Batuak, Txina, Suedia, Suitza, Nigeria edo Belgika bezalako herriekin maila berdinean. Eta hori gutxi ez, eta gainera nazioarteko federazio honek aukera bat eman digu datorren urterako munduko txapelketa bertan antolatzeko. Beraz, nazioarteko txapelketa ofizial bat izango dugu, Euskal selekzioarekin parte hartuko dugu txapelketa horretan, eta gainera, Getxon jokatuko den leia honen bitartez aukera izango dugu, mundura gure irudia zabaltzeko. Ziurtasunik gabeko garaiak dira. Ez dakigu urtebete barru, zein izango dan osasun egoera, eta zein izango dan joan etorrietarako egoera munduan, baina badakigu urtebete honetan erakunde guztiok osasun sailarekin batera, eta aldundiak, Getxoko udalak, federazioak eta Eusko Jaurlaritzak eskutik hartuta, ahalegin guztiak egingo ditugula,
lehiaketa hori, munduko txapelketa hori Euskadin jokatu dadin, eta osasunaren ikuspuntutik alik eta morudik egokienean eta seguruenean jokatu dadin. Hori dugu datorren urterako eginkizuna eta erronka, eta danok bat egitea espero dut. Eskerrik asko.